Bide handiari heltzen baldin bagagozkio, neurri guztia galtzen dugu. Bururik ez bustunik ez duen bidean sartzen gara. Utz ezazu bidea joatera eta gauzek beren izaera propioan segituko dute. Esentzian, deus ez da mugitzen, deus ez da geldo geratzen. Zenbaitetan, bideak bideari, hausnarrean hasten naizelarik, nere buruari eskatzen diot ea egoera ez ote litzatekeen ezberdina izango. Herioaren kontzientziaren mugetako gauak ez balira gazna zerra mehetan purruskatuko. Ezpainek jakia hunkitzen duteneko unea ez dea amodiozko hurbilketarik ederrenaren ikurra, autoa ertz, hiria zurrungan lo dagoenean preseski etxean sar eta hori. Fede larderiaren garaian barkaezinezko bekatu suertatuko zen, lohikeriaren eta lizunkeria gorriaren artean, larrua jotzea baino zakarragoa, bilkuren ondotiko onanismo gastronomikoa, batez ere harremanen anorexiarekin ezkontzen denean. Gau hartako aparkaleku zurpailean, urtarrileko haize mehe motzak hezurrak daldararazten zizkigutenean, bideari ekin aurretik, lagunaren ileak urri higitzen zirela gogoratzen nintzen. Beilalako galdeak ilargiari luzatzen nizkiola, urriki handiz behatzen ninduen. Ondotik, jadanik abiatua nintzen baiki, Saharako artzainen zuhur hitz baten oihartzunak muina nahasi zidan. Bilatuagatik ez baldin baduzu sendetan argirik kausitzen, segur izan zaitez orduan, argia zeure baitan daramazula. Desertuetan, gauaz argi izpi ahul eta egunaz kopeta ilun jarduten genuontzat, zuhur hitzek norberaren merke eta egoki kontsolatzeko balio zutela gehitu nuen.